Gutun hau, Ondarroko Juanapi Iparragirrek bidali digu Ipurtargira. Saturraran izenaren nondik norakoa. Nomadak izan eiziren gure arbaso zaharrenak. Arantz eta onantz ibilten eiziran bizitzak erakustitako bidei segika. Batzutan hemen, bestetan han, eguzkitan zein zaparradetan, barruko aldean zein kostaldean. Bada, behin batean, talde nomada horretako bat Saturraran ondartzaren gaineko menditxora llegatu zan. Antxe besarkatzen dira mendia eta itsasoa, loren gozoa eta kresalaren garratza. Azkenengo mendizatiaren izena Leokitz da, eta bertatik ezin hobeto ikusten da kantauri itsasoa, lau haizetara zabalik. Behin eta berriro laztantzen dau kantauri Leokitz, arbelezko amildegiak behin betiko berarentzat nahi izango baleuz legez. Seguru asko, sentsazio hori eukiko eben estreinako lur horretara iritsi zirenek, baina itxura denez, paraje zoragarri horrek beste zer edo zerbe ba eukan. Edertasunaz gan, aberatsa zan. Inguruko lurrek emondako fruituei arrantzea gehitu behar jaken. Atxetan edozen bat muskulu eta itsasoan arrainak nahi beste. Talde nomadeak bertan gelditzeko erabakia hartu eban. Lur emankor horretan sortu zan taldeko kide ziran Saturren eta Haranen arteko maitasuna be. Gaztetasunaren irudi bata bestearentzat eginak ziran. Txikitatik alkarregaz, baina kostaldeko enkantuak eraginda edo, euron arteko harremanak maitasun bihurtu ziran. Sarri jaisten ziran ondartzara, ilarki beteko gauetan, elkarrenganako maitasuna gertzera. Bakardadean inoenez, egun batean taldeak alde ginezkero be, antxe geratu ziran eurak. Seme alaba pilo auki eta aterako eben bizimodua denen artean. Ez ziran sekula be tokiaretaz aspertuko. Non idoroko eben kabi ederragorik. Satur, gainerako gizonekaz batera, eguzkiaren lehenengo errainuekaz batera murgiltzen zan itsasoan. Eguerdi osterako lehorrean izaten ziran baina maitasun gaztearen ondorioz, Harani ez eze, Saturribe luz egiten jako zan egunak. Haranek bere zereginak laga eta askotan joaten zen txalopa nondik nora ebilen ikusten eta eban. Gehienetan bere izaten zan lehena. Badatoz, badatoz, esaden. Egun batean barriz, eguerdian, lehorreratzeko orduan, izugarrizko ekarraldia nabaritu eban Haranek. Galerna itzela etorren. Laster behar ziran Saturretan besteak, baina artean ez ziran ageri. Urduritzen hasita egoan, ez eban sinistu nahi, baina galerneak bete-betean harrapatuko ebazan. Lehenengo haize boladea aurpegian sumatu ebanean beldurtu zan, eta haizearen jainkoari arren egin eutxon. Arren, arren, ekaregizuz gure akonik lehorrera, arren. Alabe, alperrikoak izan ziran Haranen arrangurak. Arratsaldea ondo sartuta baretu zan haizea eta inondik inora ez egoan arrantzaleen arrastorik. Haranek ez eban pentsatu nahi be Satur gehiago agertuko etzanik. Zelan eroango eban bada haizearen jainkoak bere Satur. Ezinezkoa zan hori. Non geratuko ziran alkarri egindako promes guztiak? Non alkarregaz eraiki beharreko eran ertorkizuna? Arin-aringa, ondartzara joan eta bertan jarri zan, isirik, itsasora begira. Egun bat igaro zan, bai, eta bigarrena be, eta etzan handik mugitu. Zirkinik be ez, ez otzik, ez berorik. Saturren irudia bakarrik eukan buruan. Maitasuna bihotzean, alkarregaz egindako une guztiak bata bestearen atzetik gogoratu ebazan, bat bera behaztu barik. Hirugarren eguna heltzean, ondartzatik jeiki eta urertzera aurreratu zan. Zerurantz begiratu, hiru lau pauso gehiago emon eta uretan sartu zan, belaunetaraino bai gitxienez. Negar malkoek bat egin eben itsasoagaz. Beso biak jaso eta biak itxi ebazan Haranek Saturren ahotsa entzun nahian. Ez eban ezer entzun ostera eta orduan ondoko hau esan eban. Satur ez bada gehiago agertu behar, eroan nahiala olatu batek beraren gana. Berbok nahikoa izan ziran ezer ezetik olatu bat jaso eta Haran behin betiko eroateko. Berehala, gau egin zan, eta kataklismo batek astindu eban lurra. Taldeko guztiak beldurtu ziran. Etenbakoak izan ziren harriek, harriak jotean sortutako danbatekoak. Inork ezekian zer gertatzen zan. Minutuak luze joan jakezan, iluntasuna intzan handia,
etziran gai ezer ikusteko. Ezin esan zenbat minutuko kontua izan zan, baina bai isiltasuna nagusitu arte etzana eguna argitu. Eguna argitzagaz batera, ondartzako atxak zeharo mugituta aurkitu ebezan, itxura zaldatuta, eta atxe nagusian, bi pertsonaren irudiak ikusi ebezan argi eta garbi. Bata goian, eta bestea behean. Danen harridurarako goikoa arantzan, eta behekoa satur. Ordurikona, atxareri saturaran deitzen jako. Betirako harri bihurtuta geratu ziren saturreta aran, benetako maitasunaren irudi. Egun, akilarako bidetik ikusten dira biak zerura begira, maitalein zelatari. Gona, dira haietan galtzen etzaren artean Formagona, dira haietan galtzen etzaren artean Hogei urte zegon nintzen eskaparate batean Desafiozko begiraden aurrean Segurtasun beharrez hainbat forma saiatu nintuen Segurtasun beharrez hainbat forma saiatu nintuen Jatorrizko ezaztu nintzen Segurtasun beharrez hainbat forma saiatu nintuen Historikotzat omen naukate Agian vitrinen bat dut itxaroten Libran adila bortatik utxienez Eta burran ezatela Larrosarantzek azkenen arte Thank you.
sakona tira bai araran iararana baldin eta aietan arararararara baldin eta aietan ez bazara galtzen formetan ez bazara galtzen. Think you could tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel rail, a smile from a veil? Do you think you can tell? You